Guggenheim Museotik eta Norman Foster Fundaziotik eskari bat jaso ginoen unibertsitate mailan zelabait etorkizuneko mugikortasuna diseinatzeko. Kasu honetan, GBL formatu bat eman jako, Nerea Murillo ikasle izan da zelabait proiektu hau garatzeaz arduratu dana, eta gure kasuan kafekin batera etorkizuneko tren bate diseinatu dugu. Gure helburua hasiera batetik izan da erabiltzaileen esperientzia hobetzea eta hortako 22. mendera begiradaren kontsumo tendentziak eta teknologikoak aztertu ditugu gure kontzeptu finalera iritsi arte. Gure kontzeptua oinarritzen da eskema misto baten eta hemen modulo hibrido jasotze dute erabiltzailea daren edozein lekutan eta gidatzen ditu distantzia luzeko tren batea, dala struktura bat, bere ondo modulok sartzen dian. Eta hemen barrun, lortzen duguna da bidaiarien esperientzia hobetzea, azkenen barrun dauzkelako zenbait aktibidade egiteko. Eta gainea, bere ibilbide guztia egiten du modulotik atera gabe, orduan beak denbora aurreztu daike.